Hidrogeno atomoan dagoen elektroi bat N berdin bi, L berdin bat, M berdin bat zenbaki kuantikoak ditu. Beraz, horrek esan edu, gure egoera psi bi bat dala. Kalkulatu egoera honi dagokion basati R karratuaren batez bestekoa. Orduan, hau kalkulatzeko burura etortzen zaigun lehenengo gauza zera dugu. Basati R karratuaren batez bestekoa kalkulatzeko egin behar duguna da integrala, uin funtzioaren moduluaren karratua, horrek ematuten ditzitate probabilitatea, bider basati R karratu, hori da kalkulatu nahi dugun batez bestekoa, bider diferentzial kubo R. Beraz, integral hause egin beharko genukeen, hori da burua etortzen zaigun lehenengo gauza, baina horretarako ezinbestekoa dugu hementxe agertzen den uin funtzioaren adierazpena jakitea. Orduan, hori baino lehen integral hause zuzena izan daiteke pixka bat zaila, orduan ez dago txarto ea beste estrategiaren bat egon daiteken hortaz pentsatzea. Eta batez bestekoak ari bagara basati R karratuaren batez bestekoak, edo horrekin logutako batez bestekoak ari garela, ondo dago gogoratzea beste, agian batzutan erabilgarri izan daiteken beste estrategia bat, da Birialaren teorema. Eta gogora ezagun Birialaren teorema zer dioen, Birialaren teorema. Orduan, teorema honen bitartez, hidrogeno atomoaren kasuan, honek erlazionatzen du energia zinetikoa eta energia potentzialen batez bestekoak. Eta honen arabera, Birialaren teoremaren arabera, energia zinetikoaren batez bestekoa da -2 aldiz energia potentzialaren batez bestekoa. Eta gero bestaldetik kontutan hartuta energia zinetikoaren batez bestekoa eta energia potentzialen batez bestekoen batura, egoera egonkorrak Birialaren teorema bakarrik aplikagarria da batez bestekoak egoera egonkorretan, geldikorretan kalkulatua bada. Eta egoera geldikorretan energia zinetikoa eta energia potentzialen batez bestekoen batura da egoera geldikor hori dagokion energia. Beraz, N izango litzatekena eta kasu honetan hidrogeno atomoaren kasuan bada minus Z berdin bat dugu, beraz, E karratu bider M zati bi lau pi epsilon azpi 0 karratu H barra karratu N karratu. Beraz, bi ekuazio horiek erabilita, Birialaren teoremaren arabera, kalkulatu dezakegu alde batetik zein den energia zinetikoen batez besteka eta gero bestaldetik kalkulatu dezakegu ere zein den energia potentzialen batez bestekoa. Eta zer erlazio dauka? Honek basati R karratuaren edo antzekoak diren batez bestekoekin? Horretarako kontutan hartu behar dugu nola energia potentzialen barruan bat zati R agertzen dela. Orduan, energia potentzialen batez bestekoa da berdin, kontutan hartzen badugu zein den energia potentzialen adierazpena, Z berdin bat dugu, beraz, E karratu zati lau pi epsilon azpi 0 bider basati R-ren batez bestekoa. Beraz, energia potentzialen batez bestekoa ezagutu ezkero, orduan, baita jakigu, kalkulatu dezakegu zein den basati R-ren batez bestekoa. Baina ez da guri eskatzen diguten basati R karratuaren batez bestekoa. Orduan, Birialaren teorema, nolabait, bai dala aplikagarria, bai dala interesantea kalkulatzeko basati R-ren batez bestekoa. Baina beste R-ren batez bestekoak ezin dugu honekin kalkulatu. Horretarako, kontuan izan, nola basati R-ren batez bestekoa ez dala basati R-ren batez bestekoaren berdina, ez horrelakorik. Beraz, basati R-ren batez bestekoa ezagututa, ezin dugu hemetik kontualizatu zein den R-ren batez bestekoa, ez da aplikatu basati R karratuaren batez bestekoa kalkulatzeko. Beraz, Birialaren teorema bai lotu egin dezakegula basati R-ren batez bestekoarekin, baina ez da aplikagarria kasu honetan eskatzen diguten basati R karratuaren batez bestekoa kalkulatzeko. Beraz, geratzen zaigun gauza bakarra da zuzenean hasieran buratu zaigun estrategiarekin jarraitzea. Eta hementxe daukagun zuzenean adierazpen hause aplikatuko dugu. Baina, horretarako ezinbestekoa dugu kalkulatzea edo jakitea zein den uin funtzioaren adierazpena. Eta horretarako ondo dago gogoratzea
uin funtzioen adierazpenari buruz, kontutan hartu behar ditugun gauza batzuk. Zer da, hauei buruz jakin behar ditugun gauza batzuk. Lehenengo eta psi bat zuzenean aplikatuko dugu, kasu honetan daukagun egoerak. Honek baditu bi zati, alde batetik ekarpen erradiala, eta gero bestaldetik harmoniko esferikoa, kasu honetan I bat harmoniko esferikoa. Printzipio zaiena dana harmoniko esferikoa hauze jakin dezakegu, kasu honetan X eta Y osaekin, I koordenatuekin lotuta dagoelako, honen adierazpena jakin dezakegu zein den, baina pizka bat zaiena dugu, da hemen txagertzen den R2 baten adierazpena jakitea. Baina horretarako, importante da buruan argi eduki behar ditugu, honek dituen, orokorrean dituen osagai edo ekarpen diferenteak. Adibidez, esate baterako zer da, honetaz jakin behar ditugun. Alde batetik, daukagu, zer esanik ez, normalizazio konstantea. Gero, bestaletik, badaukagu ekarpen bat R ber L-rekin doana. Kasu honetan L berdin bat dugu, beraz R-rekin doana. Gero, badaukagu beste ekarpen bat, esponentzial bat, non berredura negatiboa dana, normalizagarria egiten duena ekarpen erradiala, eta hauze da E ber minus Z, kasu honetan bat, bider R, beraz R, zati N A azpi 0. N berdin bi duguz, beraz bi A azpi 0. Eta gero daukagu beste ekarpen bat, hauek dira Laguerre polinomioak, eta importantea dugu buruan ukitzea N minus L minus bat graduko polinomio bat ditugula. Dugula hauek. Orduan, kasu honetan N berdin bi dugu, L berdin batekoa dugu, hori dela eta orduan, kasu honetan daukagun N berdin bi izanik, eta bat izanik, beraz L maksimoa izanik, orduan Laguerreren polinomioak duen ordena dugu 0. Beraz horrek esan edu konstante bat dala, beraz ez gara ontaz arduratu behar, ze konstante hori hementxe barruan sartzen dalako. Eta beraz, geratzen zaigun ekarpen erradiaren adierazpena hauze dugu bakarrik. Eta kasu honetan, bai jakin dezakegu, naiz eta normalizazio konstante horren adierazpena ez jakin, guk bai atera dezakegu zein den normalizazio baldintza aplikatuz honen konstante honen balioa. Orokorrean Laguerren polinomiak ez ditugu jakin behar, horrek badaude tabletan, baina kasu honetan L maksimoa duen baliotarako, hau da L berdin N minus baten kasurako, orduan kasu honetan konstante bat delez, eta orduan kasu horretan ez da polinomio bat, bakarrik konstante bat dugu, eta kasu honetan bai jakin dezakegula kasu horietarako ekarpen erradialaren adierazpena. Orduan esan dugunez, bere ekarpen erradialaren adierazpena osotzeko falta zaiguna da hemen txagertzen den normalizazio konstantea. Eta horretarako aplikatuko dugu hemen txauko normalizazio uin funtzioa normalizaturik egon behar dela, beraz bete behar dena ondorengoa da. Uin funtzioa psi bat baten modularen karratua, honen integrala batekoa izan behar dugu, eta hemen txagertzen den esferikotan egiten badugu, horrek esan nahi du, hau da R karratu diferentzial R, sinu tita, diferentzial tita, diferentzial phi. Beraz, integrala bizatitan banatuko dugu, alde batetik ekarpearen erradiala izango dugu, R bat karratu R karratu diferentzial R, eta gero ekarpen angeloarra. Kasu honetan, I bat, eta firen modularen karratua sinu tita, diferentzial phi. Baina alde batetik, badakigu nola harmoniko esferikoak normalizaturik daudela, beraz, honen ekarpena batekoa dugunez, ez gara ontaz arduratu egin behar, eta jarraituko dugu hemen txaukagun hau aztertzen. Orduan, horren azterpenarekin jarraitzen badugu, orduan, eta hemen saltzen badugu lortu dugun adierazpena, da hori aukeratu dezakegu erreala izatea, beraz, hemen daukagu akarratu interlatik atera dezakeguna R ber lau, E ber minus R zati A0, diferentzial R, eta integral hori doa 0tik infinitora R bakarrik positibo izan aldalako. Eta integral hori egiten badugu, hemen txagoen integral horren adierazpena, ateratzen zaigun integral horren adierazpena, da berdin, 24, A0,
berbost. Eta horrekin, hause berdin bat izan behar denez, hemetik ateratzen dugu nola haren balioa dala bat zati bi erro 6 A0 berbi A0-en erro. Beraz, badaukagu zein den, lortu dugu zein den haren adierazpena uin funtzioa normalizaturik egoteko. Beraz, ja badaukagu zein den uin funtzioen adierazpena, eta honekin jarraitu dezakegu eta kalkulatu dezakegu zein den basati errekaratuaren batez bestekoa. Orduan, jarraitzen dugu basati errekaratuaren batez bestekoa kalkulatzeko eta hasieran jartzen genuen bezala, egin behar duguna da, uin funtzioaren modularen karratua bider basati errekarratu diferentzial kubo R. Beraz, kasu honetan ere, ekarpen erradia eta angeloen ekarpena banandu egiten dira, eta daukagu akarratu, errekarratu, geratzen da akarratu, errekarratu, geratzen zaiguna, da, errekarratu, emitik datorren beste errekarratuarekin simplifikatzen denez, orduan daukagu R bi bat karratu diferentzial R, eta gero bestaldetik daukagu I bat bat, honen modularen karratua, sinu karratu tita, sinu tita, diferentzial tita, diferentzial fi. Berriro, hementxe angeluen integral ez du egin behar, harmoniko esferikoak normalizaturik daudelako, eta zuzenean, hementxe dagoen integrala egiten badugu, honek ematen digun adierazpena da bat zati amabi A0 karratu. Beraz, azken finean, basati errekarratuaren batez bestekoa, ematen digun adierazpena da basati amabi A0 karratu. Hori da, lortzen dugun adierazpena.